Elkarrekin mundu aldatu dezakegu, esan zenidan. Zu nire auspo izango zara, ni zure babestokia. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Azparnetik hasi eta tuterara gure ahotsak gertu daude. Udaberrian loreak bezala loratuko gara kalez kale. Gaitzez hitz, etorkizuna berreraiki. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, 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 tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Gaitzez hitz, euskaraldiariekin. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Gaitzez hitz, euskaraldiariekin. Gaitzez hitz, dena aldatzen ikasi. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Tatarara, tatarara, tatarara. Entzun gure bihotzaren taupadak, euskaraz dira. Kaixo, aurten Zumaian Euskaraldia dela eta bulego taldearen gure bihotzaren taupadak abestiarekin astindu dantza elkarteak herri guztiak dantza egiteko koreografia bat martxan jarri dugu eta herri guztia erakustea dugu helburu. Hori dela eta momentu honetan tutorial bat egingo dugu eta tutorial honetan pausoak banan-banan azalduz koreografia ikastea izango da helburua. Bi aldetara egingo dugu, aurrez azalduko dut pausoak nola diren, eta gero baita atzez zuzenean ikusi ahal izateko. Orduan, abestiak bai izan dezakegu, zati desberdina itxula, lelua izango litzateke garrantzitsuena edo estribilua deitzen dana, eta behin hori ikasita, koreografiaren erdia egin egongo litzateke. Eta gero, zeinu hizkuntzan bai markatuko ditugu hitz batzuk. Ados? Bueno, orduan, aurreneko zatiarekin hasiko gea. Abestia aurreneko ritmoak markatzen dituen momentuan, sorbaldarekin markatuko ditugu, eta ja abesten hasten den momentuan, orduan ja pausoak egiten hasiko gara. Markatze horretan, egingo genuke eskubitara, eta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, buelta bat. Guain ezkerretarantz joango gineke, eta egingo genuke 1, 2, eta 3. Eskubi, esker, eta berriz ere
hasierako posiziora bueltatzen gara. Eta zeinu hizkuntza markatzen hasten gara orain. Eta egiten dugu, ta, hitzez, hitz. Etorkizuna, berreraiki, ta, hitzez, hitz, dena aldatzen ikasi. Eta hemen momentu honetan leloarekin hasiko ginateke. Eta da, 1, 2, 3, 4, eskerra gora, eskubila gora, eskerra zabaldu, eskubila zabaldu, eta eskubiko hanka egia edo zuzen mantenduta, 1, 2, 3 hanka zabaltzen ditugu. Eta gure bihotzaren taupadak, 1, 2, buelta, eta eskubiko eskua tanka, eskerreko eskua tanka, eta aurrea. Bale? Hau izango litzateke leloa. Bigarren zatian, hasten gara eskubiko hankakin, eskerra, eskerreko eskua, eskubi, esker, eskubi. Eskerra gainetik pasatzen dugu, eskubila bera, eta gora. Guain eskerre eruntzatzen gara, eta pausuak. 1, 2, 3, bera, gora. Eskerreko eskua, eskubiko eskua. Eta berriz, zeinu hizkuntzan hasten gara, eta egiten dugu. Ta, hitzez, hitz. Momentu honetan ja, gorputz ere dantzan jartzen dugu. Eta momentu jarritzen dugu abestiarekin. Etorkizuna, berrera ikiz, ta, hitzez, hitz, rinuan, dena aldatzen ikasi. Eta berriz ere, leloa markatzen dugu 2 aldiz. 1, 2, 3, 4, eskerra gora, eskubia gora. Eskerra, eskubi, 1, 2, ireki. 1, 2, buelta, eskubiko eskua eskerra, eskerra, eta aurrera. Eta hau 2 aldiz errepikatzen da. Honen ondoren berriz ere dago ta hitzez hitz. Ordu markatzen dugu ta hitzez hitz, hemen mantentzen gea, eta 8 pauso ematen ditugu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Eta norabide batea begiratuz, berriz ere markatzen dugu. Ta, hitzez, hitz. Eta berriz ere hasierako posiziora bueltatzen gea, taldean dantza egiten nahi baldin bagea, bola bat egin jaz. Eta horrengo zatian sartzen gea, eta egiten dugu. 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3. Eta oain, argazki bat egongo litzateke dela. 1, 2, eta horreka, 1, 2, berriz ere, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, berriz ere, argazkia, 1, eta zorbaldakin iten dugu. 1, 2, 1, 2, 3, salto. Eta hemen, dantza librea sartzen da, bale? Festa bada, beraz, danak dantza egiten dugu. Eta bukaeran sartzen gara, lelua izango litzatekela berriz ere, 2 aldiz egiten dela, bale? Orduan, 1, 2, 3, 4, eskerra gora, eskubila gora, esker, eskubi, 1, 2, ireki, taupada, taupada, buelta, 1, 2, 1. Eta berriz egiten da, eta bukaera egiten da. Oain, berdin egingo dut, bizkarrez, ikasi ahal izateko, eta zuzenean, mobile edo telebista ikusten egin bitartean, errepikatu ahal izateko. Orduan, hasieratik markatzen dugu, zorbaldakin dantzan hasiera, eta azten gea, eskubitara. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, eta buelta. Eskerreruntz goaz, eta egiten dugu. 1, 2, 3. Eskubi, esker, eta berriz ere hasierako lekura. Zeinu hizkuntza, ta hitzez, hitz, hanka zabaltzen dugu. Etorkizuna, berrera ikiz. Ta hitzez, hitz, dena aldatzen ikasi. Eta leloa etorriko litzateke. 1, 2, 3, 4, 5, 6, eskerra, eskubi, 1, 2, ireki. 1, 2, buelta. Eskubiko esku eskerra, hanka, eskerra, eta aurrea. Hemen, dantzago eta bigarren zatiakin sartuko ginateke. Bigarren zatian, eskubiko hankakin, 1, 2, eskerra eskua luzatzen dugu, 1, 2, 3, 4, bera, gora, eskerreruntz goaz, 1, 2,
hiru, lau. Gora, eskerra, eskubi. Ta berriz ere zeinu hizkuntza. Ta hitzez hitz, baina hemen ja dantzan jartzen gea. Etorkizuna berrera ikiz. Ta hitzez hitz dena aldatzen ikasi. Ta berriz ere leloa markatzen dugu. 1, 2, 3, 4, gora, gora, zabaldu, zabaldu, eskerra, eta ireki. 1, 2, buelta, eskubi, esker, aurrea. 2 aldiz da, bale? Berriz ere errepikatuko litzateke, eta berriz ere. Ta hitzez hitz, 8 pausu, moitu egiten gea, ta hitzez hitz, eta hasierako lekura bueltatzen gea. Eta egiten dugu, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, argazkia, 1, 2, 1, 2, berriz, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2 eta zorbaldakin, 1, 2, 1, 2, 3, lau. Dantza librea markatzen dugu, eta ja bukaeran, lelua markatu beharko ginuke, 2 aldiz, eta bukatu egiten da. Baina egiten dut, 1, 2 eta 3. 1, 2, 3, lau, gora. Gora, zabaldu, zabaldu, 1, 2, ireki. Bihotzaren taupada, buelta, zabaldu. Zabaldu, eta bukaera markatuko litzateke. Bale, eskerrik asko.